Arluxet iztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Eskuoihal, izena, eskuak, aurpegia eta abar lehortzeko erabiltzen den oihala. Uziren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu eskuoihal hitzarentzat. Eskuzapi, xukadera, toaia, eskutrapu. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Eider Rodriguezen eta Handik gutxira gaur liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. 45 urte inguruko gizon bat, kuadrodun eskuoihal bat lepoan, ondar gainean belauniko, atzekin adarrak imitatuz, xexena atakatu du.